Yufi podcasta. Iban García eta Maite Azpiazu. Yufi! Tanda! Barruan dugun, pasioz sugarra. Nik antu gerute gutxizu zartzeatxik. Gainere raixu gerute gutxizu aitzet, eta hazi berdet ipintzen raixu belarrixetan. Bueno, ongi etorri, benetan, eh? Ongi etorri ONG-i, hemen danoi gure gaurko beste Yufin podcast batea, beste kapitulu batea, amazen guzti da. Bizixe da musikie, Iban. Bai. Musikie da bizixe. Bizixe da. Musikie gabe, ezin da bizi. Ezin da. Benetan, eta espaldiontan ez dira ditzen asko musikietan, nao, pixke pila gabe. Bai, eh? Pila falta, bai, bai. Mobilien jartzezu beti gaztea. Bai, baina ez molestatzeatik jendie plaixen datokixetan, ba, ez dut ipintzen. Ez que nera ama duke... Faltazan martxi, eh? Nera ama, ipak izute sepazatzen zako... Claro, pelokixe itxidet, eta claro, musik ez dut ditzen, porque hane oten ditzen musiko mordukin, Iban. Ez dakizu zer dien aurikularrak. Ez, molesta oike, belarrixetan da, hola. Ez que ez... Zema taliz jantzidik oz aurikular batzuk, zure ixe irurogei urteko bizixen. Ez, apenas, raixo joan ezin inde Jon Fernandez da Ibon Garat eta Iben Fernandez da jendie. Osa, gaztea... Aixena, urdun. Zure irurogei urtetan. Bakarri jantzidik gaztea eta gu jungea, juneiz. Bakarri jantzidik oz aurikular batzuk, gaztea juntzean. Bai, punto pelota. Bestela zu autobusien musikia itzeko, zeikezu? Ez. Zeikezu, esan. Zeikez, bagaitu, raizu gipintzeguna eta... Jartzezu mobileko musikia tope. Bueno, a tope. Nik bitziki bideu youtuberrenak ikusteko, pintzik jut. Eta autobus osuek, aitzetu. Musiki ipini berde bai, belarrixetan, porque berde martxie, martxi berde. Nik aitzetena da, aitzetena asko da. Gaurko gure bitauen musikie, ze gaur itzein berdeu, neri asko interesatzen gai baten inguruen, ama, ze gai da? Musikie? Ez. Musika maestro. Musika, bien. Musika, bizilagunak eta Tomas Lizarazu. Oso, no! Bueno, maravilloso eda, tipu eda, nire alaman eda edekue. Ota marra urte ingotxe urten. Baina hori ez ezan, porque guantan ez duen. Bueno, baina, bai, izan berda izu, da dinik izan depan erizena. Bueno, gaur itzen berdeu, bizilagunen inguruen itzen berdeu, porque, hau igual jendiek ez daki. Zer? Tomas Lizarazu. Ah, gure barrixoku da. Bulegoko Tomas, da gure bizilagune. Ez que gure barrixo da, famosuena, famosuena da. Osa, Tomas da askoitiarra gea. Hori da. Eta, Tomas gure barrixoa bizitza etorri zan ondela gutxi? Ez? Bondela, bost urte osei, zengo ye, bai. Azkar pasatzea den polita, niko saltzen naunin, Tomas, egotea frentin, nabaldima ikusten olako saltzetan, guztu askoi. Bai, eta dana ikuste deu, porque bere kuartuek justu gure balko ire matu. Bai, kuartu ozuk aldiztak izatea, ah, kuartuk iko, are kuartu dugu zuk aldie. Kuartu eda. Bai, deu nimi txiki badako, baina ere polipolitia. Baina gero itzen... Bueno, hori ya sobre la marcha, eh? Sobre la marcha. Gero itzen godeu beakin, eta gero izango jo, esan berroko gauzetanak momentuz, aseko gaitzeken, ba... Ba, bueno, gure bizilagunen inguruen zer guk. Hori da, barrixun ze izturi bebarruen, barrixun ze polemika goteien, hori importantia da, Iban? Osea, hori da la letxe. Zuek imaginau, bizizatela Maite Azpiazu eta Iban Garzian onduen. Gu nola gea, ama, bizilagun bezala. Gure itxie ez da alperriko lagalduko, gure itxie da... Osea, aitzeana burrundaie desente. Goizin, bazkalundun gabindaz, keni balek ez pentsatze duen. Atzo, goizuko gubixetan? Ertetzi itxetiken, porque honena, porque zango, ya torre ditu torbellinuk, abre torze zagun itxie bankaz gora. Eta, lehen do jubile bat bizizanin hor behien, nede behien terrazan, zu txikixe zinetenin, esatezin, favorez, maite, jungaltzea kalea, bengoz, jungaltzea, zangizomat, kanteo ikusizion eskuzartzi terrazan, tanin agorekin, bantxe burrundan balkoien da, maite, jungaltzea kalea, izulako aldizu pake-pake nere itxie. Nere itxin lazai bate. Osea, etzin lagatzen, peño, klaro, eske zatezun, aber balkoieko txikemera eritzezaten, porque eske neskau, eske, bialdu ikesin. Atzo goizeko ordu bisetan, egeun den etxien agerrito limpio. Imperatibo, agerrito limpio ez, itzekien, bako martxa haukeen duen, bako, no, badakizu. Goizeko ordu bisetan. Horren, nik ustez, ez dakit ondik nola ez gaituen bota gure etxe propixotik. Baina, binti, berda, oso isile daure barrixuk azpaldiontan. Ez dakit ez eden tenitzen ondik nola zuk terraza bat erosi berdin, balkoi bat erosi zenun, kolok eres tu. Goixen nahi nun pixke probau, nera manin terrazen hau nintzen, da nahi nun probau emozizio diferenti, balkoien. Ta ez da, babon ondo nao. Gure barrexun ematu jendio lo da hola, lo bizida. Ai, bai. Lo bizida, ez te bertetzen terraza, terrazan baten pertsona bat ikustu lemazu da milagro. Bai, ez que leno iban barrexotan hotezen ambiente gixota, aldemenekuko personakin gixu itzik ezan, da hotezen gero, leno atirik ikia hotezen, babiztikin itzikien, da oin berriz ezerrez, oin berriz ezerrez, pasau aldemenin bebarrun, ez da itzeine, osea, hola, ez da, aixileko nahi ezka, goalde derrate, goalde hola, txarra zion dan ezka, txarra eusko ixe dota, jone, aixileko nahi, ala, segi aurrea. Hola ixe, nire aldemeneko batekin, Kartzelan. Ezango deu,
iniziala. Fa. K punto. Madre mía. Onde andra amargau dekote alde meni niban. Amargau toku da. K punto. Vale, baina ez teu esango bere izenik. Ya está, ya está. Dauzkeu bi. Orduan, imagina usegin dan. Bueno, bai, bueno. Beku pake pake note, antxe. Bai. Antxe, jateku ze peste bat. Bini bebarrun, kristo, jateku ze pestie. Bi dauze. Pestie, Iban. Azpixen dauzkeu bi pertsona. Estazo. Bai? Bixetako batek, oin, seme badauke. Ze mani dauke seme horrek, dani gure txin, no? Gutxi ketela, bai, hankak, saltuka. Ze mani goizero, etxien maratoi bat korritzeko. Bai, zantezu, jazta, zorzikir didie. Jazta. Jazta, mutik ezkerra. Aidan, txitsike beberre bat. Bino. Etxin. Bai. Korrika batzuk, pruma. Despertadurik ez da behar, badakizu, zorzire dila, are da olo kantxintxike. Eta eskerra behien bizidan, porque gozen bizidan zan, no me lo quiero imaginar. Behien bizidan, hori da, diar batzuk. Bai. Zeman eharrik ez dut txikiten. Asko. Gero baki, anekdota bezala nia korratzen ezu komentau zenula, porque zureko hartuek, emateu. Ha, bai, nire aldimenukun da, torzen bere alaba, mutilekin azteu karatan, baina martxa, biba pornografia pura. Osea, nire gizona akordeo zan dezantzi, maite. Goizik ameketan. Ze pasa? Koltsi, Efrin, Riki. Ja, favore, ez, haber, hori xilixilik inele, kela. Amanda ekin itxien. Hala, toma. Osea, eta gabin berriz, osea, etortzen bako itxin. Baie. Pasada ba. Niko inazan berdet nik, bueno, manik, Madridin biznaiz. Ja, nahitzen zan. Justu, nik jue ontxe nire etxe berrizen, jokase bi, azte. Bai. Bueno, ba, nila nire bezinuen horari xotanak, ja ez zautzik. Normalien goizuko iruretan. Eta txixerreka izatea bat, ordu berdinen bat, Nere bizilagunek, madailakuek, goizuko iruretan, beti da momentito intimo. Benetan, haitxo ikixozu. Da nahitzet. Matrimonizu, parejio zer da? Parejie. Parejie. Goizuko iruretan. Ez dakit eskondute daudeno ez dauden. Baina, bai, da nahitzet. Iruretan? Goizuko iruretan. Gu, berdu. Beti. Goizuko iruretan. Imagina, nolen beraten lo bakar bakarrik. Ostra. Bai, bebe. Gazu iruretan, tak, haren zai, itzeko, porque, ba, iztu maten. Baina gres nahu genaiz. Iruretan? Bre, porque paretan golpe batzu jotzeskibe. Pakat. Bai, bale. Baleke. Aia, hori da, fingido. Bai, nahi, esango be, Iban García gure bezinu edat. A ber, baina batzu zatita berrizete be, a ber, zatita zauna malo. Malo. Gero batxe, guk daukau behien bezina bat, eske gutan danetia daukau. Bai, de todo, síndrome de Diógenes, totala. Diógenes ez, hori beste izena. Basura, are daukau basura. Basurie. Basurie, bai. Porque basurie... Benetan, eh? Zertako dode kontenedoriek. Basurie botatzeko. Digo, cada 5 años o bosturtetik beinola etortzei kamion mordue, datatzen be basurie, bai, eta terrazen aukitzen, eta hori benetako da, eh? Eta... Bai, limpieza totala ikixo, be. Zato, bai, maite, koronavirus, limpiezi indie, be, erderaz zateik, eta limpiezi indizuela koronavirus, zerderia dukun nahi, zerderia, zate iso nik. Bela, ala, xileko nahi, lexu izteik. Ezke, dauzi bat, egotea, danik atirikirik indela gatzet. Eta nire alde menekuk, itxik eit. Porque portalien bi ate dauzkau. Nire ama egustatzetako aireamiento maksimo. Peste hori? Bueno, da, ka puntoi, etzako gustatzen aireamientue, ordu nitxeuna da beti ati erraka itxi. Azpaldi honetan periodikue, ate periodiko kini pintzet, periodik atiatzet, periodiko haidi botatzeu, ras! Haidi, periodiko denak arribintze, bueltak akalin. Periodiko jartzezu, ate azpizien? Kasi, karo, esankiko, danidozki periodiko gordeta, eta kaipintzeko diferentik egunero. Eta behareko egunero periodiko gotatzen. Eta azkeneko txaskarri juea komentako duna izangoa, zure komprako karritue, lagatzezu beti, etxeko ate aurrien, portalien. Parezimateit, trastora bakatzio, eta bueno, pare bate honen horrekuitzet, molesta doikiso karrituk. Ka punto, gure bizilagune. Molesta doikiso karrituk, eta lagatzei, buelti manda, hankaz gora, okortute, hola... Bota etxeko lurrea. Bota lurrea, esaten bezala, kendu galden karrute hori paretik, nire ato hondun da, baina molesta doikiso. Sí, celebre. Ze necesidade. Ze necesidade. Guk lazera zaxegata, eh? Bakin, deurrungu zapata batzuk inmertela limpiezi eta han lagatzeko zapata zorrun, zapata mordue, eta juteat zapatak ikusteitu, lagatzeitu, irikitzeitu. Eta buen, zein goxuzu ba? Aiako ideoz. Oin, galetu behar duxo guk, gure urrengo gonbidatu egi, gu ze mozku egean bizilagun bezala. Enteratze alda babearen gure bizi... Hombre, ez da edifizizio eguela, baina... Baina, bueno, akordakoa. Akordakoa. Hare, bere mundu bizi da, eh? Kusiko deuz ez dut egun. Zea duke, irikixe, eh? Guazen paso ematea... Zide, mistiko enberdeu. Celebrity test. Bueno, esango dugu amapisket, nerviosore bagaudela. Ja, nila da, bihotza, hola, dan-dan-dan-tzan, eh? Dan-dan. Bakauko...
gaurko gonbidatue. Hori da, da. Aparte de, gure errikidiez, izetiez aparte dalako gure bizilagun ere. Hori da, hori ezke gure barrixo da, berezixe, eta da, Tomas Lizarazu. Bulegokue. Hombre, xa Tomas, zemoruz. Haupa, zemoruz haurete. Ezke. Ba, emozionaute gaude, Tomas, ze gaurko gure jufiko gonbidatu duzu izetie, aizo, askotiarra. Hau den nivela, hau den nivela. Gure bizilagune. Mundiala. Eri oso pozibak uste beti zuekin elkarrizketak egin, berriketan egin, kalinto batzikin eta anakin, eta eiz esan pixker raru egizat zuek pantaiatik ikusti eta ez lexo batetik bestea ego kalinto baute, baina bueno, oso pozik. Ja, bueno, ze, hori, hai. Hori galetu behar nizun, gu bezinu egea. Gu bezino bezala, zuk aitzeguzu diarkata ibiltzegeanien. Bakai, hombre aitzesatzetela. Zuei eta auzoko danai aitzesako be. Benetan! Paretak olako gertu daudela, ja. Danaitzea, mundu duzun danaitzea. Bai. Pues nire gizunan diarra, porque nik esten diarkitzen. Bueno, gure gizun... alaban neharraketare atxuko ikuste. Normala da. Ez que hori bizixe da, normala da. Hori da, sin más. Bai. Hori da. Dana hitze, deu? Oie, politia da, baina bizitxe alare, gure barrixo isile da. Espaldi honetan barrixo triste daure, ez? Gino, bizitazun gehiotezan, barrixotan. Gaina, aproveitxaute, hemen juntautau dela, notizia bauketzu egin emateko, ze barrixotik laste juningo, beha. Anda, pentsatzen nun, ez da gizema, bardila hortan ikio ingo, netzat bikinda. Bai, mudanta. No asuste, no askotxire baite? Askotxire, hombre. Hori da. Askotxin geldibuko geha. Berezik gane da peto-petu, baina, bueno, ni askotxarra baite, eta hemen oso guztu daude askotxin, baina, bueno, eixe esan aldapa hauek eta iskiera hausek eta bero hori guardiakoa. Inkordia antidie, bai. Gaino zure barri, guardi eta unmie eta leixo ipe, balko iripe, beru da hori, guardia hori. Hori da un horno? Zaten honi, fua! Oso guardia, beru, hori eixe da. Hori oso beru. Buke egizan nahi duk japisket mudantza bat. Hombre, nik den hostialda jongo nitzeke itxasoa. Baina momentuz faltazaku bueno, dirue. Bueno, izu, egun baten, izu zebende pinikot eta zaldute afuera. Oso doritzat. Bueno, Tomas, laizuk beste kontu batzu kontabarizkitzu baitare. Zerazizinete 2019 zen, eta gaur egun udea ontan zema plaza bete dike duzen. Zema kanto on eta potente bat dike duzen. Osea, nola izen da oinarteko bilakaera hau bulego hasiera hartatik, ze pandemi zinitzen da gaina zirie, kasi. Ba, laixe da. Bai, ba, guretzat, bon, lehenengo tain frenetikue, ze hiru urtetan gauze asko inditeu, toki askotan egon geha, kantu asko kalera ditu, bideoklipek, egon geha Finlandin jira bat egen, eta egon geha, ba, bueno, ba, toki askotan egai ez, ba, Madrid, Barcelona, Valencia, Zaragoza, hori denbora oso gutxixen bez. Ni Madridien ikusi nizun konzierto baten, ja, m'akuerdo. Ginen, Madridien, lehenengo aldi bat izen zan gaina Madridien eote ginena. Txu, bai. Eta bueno, ba, alde batetik izen da, ba hori, gauze frenetikoa, baina beste alde batetik izaten nahi da oso politia, ez? Izan duzu un momento desagradablen konzertuetan, bat? Ze politia, osea, pasau geha de algo superbonito, ze izen da desagradablena, oso onda, ma. Tanto color de rosa, ezin da, Tomas. Desagradable, jo, konzertuaren desagradable gutxi otegen normalia. Gutxi, onga, seguru. Hori zaili, baina bera. Zola, uno, pasatzen gauze, ah, behitu, behin eroin ditzen. Bez, gazgora. Baten eroin itzen da, justo eroin itzen, ion dagoen arren izeneko kantu baten, ja. Eroi buruz da kriston bine hartu, baina ipurdiz eroin itzen trabau initzelako, ez tena xo txikixe ezalako. Claro. Entotan, esaldi bat dago, dana erori, zutitu. Bitu, kasolide die. Aizen zan, en plan de, eman ber, aprobozutan aizela, gero tokan. Bueno, gracioso. Baina, ez que estena xo baten gainin ez da estare olako gauze txarrik izisten. Ja, eixe da, hobeto. Aizu, kero, karo, bihurtu zea baite, ze zure itxura aldaketare, osea, bisketin dezu zure itxura aldaketa hori, bigotiela gadezu, buleta jarri. Merkuri, nire gizonek zate, ole, Freddy Mercury. Freddy Mercury, nire gizonek, baduke, eh? Bai, morenu eta bigotekin askorek izatea. Euskal Herriko sex simboletako bat bihurtu zea. Hau, gure gidolari sekiratu da. Turien eta badala gauze bat, bueno, azkenin baki uste buleonguk, azirati bat proiektue ikusi izen deu gauze bat, ez muziki bakarri daukena, ez? Ba, ingurun gauze asko hauzkena, aziratik lana izen deu, egin izen deu, ba, estilistakin, egin izen deu lana, ba, bideogileekin, eta, ba, pixket, disziplina asko hartzeu gure proiektuek bere baitan, eta nik ustet itxurie, ba, bakoitzen itxurie, ba, badala proiektu horren parte sartzean zehose,
Eta aparte, ja, ba, bueno, gauze, terrenal eta etorri eta zein beste disziplinak eta zea, nik leheno, ba, bueno, ofizina baten lan hain de, ezin nun ez dare, ba, iguel, nik nahi bezala espresau nere itxuri eta nere dana, eta hain badauke, yeah, ba, egin bat, yeah, libertade hori, ba, iguel, beste garai baten egin ez dituten gauze hosek, ba, ba, lasai adia, zeko, ez dugu, ostia, mulet bat da, nahi detein, ba, muleta ingot, o bigotina helaga eta bigotila. Bai. Eiz ezan, itxen eta inguruen, ba, ba daude bigotin aldeko jendia, bigotin kontrao jendia, eta horrekin ba daude. Olako dizu. Ama, aldeku eo kontraku ezea. Hore, ni nire gizona bigotikin, ni pensar, guardi zibil kompletu, Desastre, nire gizona bigotikin, bueno, agresibo total, zatarra. Baina, zu bai. Zu bai, da, ondo gartetazu. Zuri bai, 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 mate xo, beretzea, zuri de desastre, nire zat, e, bueno, ez probau. Baina nuke nahi. Da, geixo, geixo ligatzezu, Tomas, bulegon asuntueatik eta? Gena, ez zola ligatik zea experimenta goxetako... Ez, ez zulako nahi, Tomas. Nien berreku gein dauzket ezatean bezala. Ja. Eta momentun musiki disfrutatzen saiatzea eta dukuna saiatzen. Eta hori, etxe. Bueno, sobre la marcha. Familixe eta jendia zaitzen aldan gexena, eta hortaz disfrutatzen baina. Aizu zu baina. Nire, Tomas, gafizu. Nire alabane behaduko zea, Florian ibilizinen. Bai, bai, bai. Ata be. Bai, beha zana, eta ni be, hor pixke. Bai, zantzin, nagorek, izturizik zantzisten. Ata be, bai. Podreiz, inunka benzereiz, hori hola da. Azan, pixket, senzil, esatezun, besin los pijitos. Be beti pijitu guztetia. Beran los pijos. Bai. Eta grazize, txikiteko kontu kontatzea jardun ziren, parras jardun nun, Tomas. Eta zu izentzea. Eta ni txikiten li mozten izun, Tomas. Akordatzen zea, zema tertuli, egiak itxegoen, kristan tertuli txikiteko itxegoen. Ben, asko guztatzen ziren, gero karri nun zeme bat, zure antzeko bat. Osea, ezea, zure antzeko bat. Bueno, nik ez dut kantatzen, eh? Nei, guztako ziten ondo kantatzi ez ezatet. Ez zena xo batea isota, hainbeste jende, zola, zurekin motibaute. Jolín, no? Zubitio zu bideuk eta dena, zurekin motibote dure jende mordua. Ja, baina... Zubadak punto komo badako zuten. Ez da iguela hor en direkto lagu. Rezo, hombre, mundiala. Aizu, zehoste gexo galetu nahi zuzu, Tomasi? Mundiala, ni ezke gozean kontatu den ligatzeko asuntu itzen deu, gana esan deu, eta nik usetan esan deula. Bai, dana esan deula. Bai, Tomas. Aizu, Tomas, ba... Maravilla, maravilla. Penia hartzet, ja, gure bizilagun izatea lagako xolako. Ja, bueno, musikire eta barrundaietako zutuzun, itxin, burrundaietatzen zute musikikin da, musikit eta zen, pianuk ikotzen da, burrundaietatzen zutuzun zure itxien. Nahiko baxu ibiltzen naiz, bai. Ez que ustela, techo baxu isek itxo mena. Zaiatzen lokalda egar badaukeu, eta... Hori da, hori da. Alde menek ikotik, normali nolakotan. Baguk atako deu burrundaie, zuen disko berreseitzen. Baxotik jun aurretik. Hori da, hori da. Hombre, kukurrena jarreko duzuen diskoa tope, etxien. Bai, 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 kanta, nire asko gustatzea. Jumartetu dut un konzierto batea, Tomas. Hombre. Zui ikustea, hombre, jumartetela. Guntzengen askukire, eh? Ba, askukire guten, bai, andramaxetan. Bai, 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 Tomas. Ba, oso ondo, Tomas, gerrik asko. Muxi botolo, botolo bat, suerte. Muxi bat, eta suerte zuire, bai. Hori da, ezkerrik asko. Bueno, celebrites zeta geho, guk zehidu berdeu hemen gure barrenak soltatzen. Gure barreneko sentimendu guk soltatzen zehidu berdeu, bizilagunen inguruen, zeni konta burretamen anekdota txiki bat. Bai. Zeni leheno nintzen txikitzen, ba, guen leukiko nik unien zortzia marrurte. Barrixoko... El humorista. Presidentia. Jo, bai, presidente totala, eh? Ez emat urtekin. Zortzi urte, amar urte, eh? Zortzi urte eta txikixo, hore, bai. Bai, eh? Hombre, jateno, kalealde azizien amar urtekin daola, eh? Orduan ja, peni hartu zen duen, oso txikitzen iban. Ni nintzen, aparte, nik sortu nun gure barrixoko web horrealdi, eh? Porque gure barrixok web horrealde bat zeuken. zuazolakalea.com Nik sorturun gure barri zuen tuentiko perfile, zeguk tuentiko perfil bagan euken, gure argazizek isotzeko. Egunero isotze genuen gure kronikia, egunero ite genuen gauzekin. Eta baitare, denda bat. Monta honun nitsik itxetik, izena iz beti, empresario. Ordu nik, nire zozisoa maia matxineakin batea, sortu nun matxinazti bitxitegia. Matxinea azpiazu bitxitegia. Ez que amaian amare da empresaria. Eta ordu nik ginen denda bat. Eta egunero jartze ginen gure barri zuen, denda hortan, pultzerak eta saltzen. Beneficio, eh? Bai, iruaz saltzen duten diruta dana. Hore, kamizetak eta ganen genitun. Bai, eh? Ah, matxinazti bitxitegia. Bai, bera pasada. Danak antxe. Eta bezinak etortzezin gureana erostea azpultzerak. Bai, bai, bai. Zugun zinen kalea danak esan zeben. Diak gure barri xuea tristetu daia. Iban junin da kalea. Eta gero batean erek balkoie beti adornatzen nun
Estados Unidoseko eta etxiek izatei ega kamonetan. Bai, akortzen ez. Dana adornaute argisekin eta bai. Bueno, nik gure barrizkoko balkoie jartzen nu. Gabonetan, gabonetakue, San Sebastianetan, San Sebastianetakue, txururdine. San Valentinetan, San Valentineko biotak. Dana, karnabaletan, karnabalena. Dana, tenere altpeko. Halloween, bai. Halloween jartzen nun. Bai. Dana dekoratzen nun, eta barrizkoko jendie otezan zai, bai. Aber Ibanek aurten nola dekorako guen bere balkoie. Eta nere peko gizunak esaten zintzule, zemi elektrizistia alda. Elektrizistia, porque argio xedana, nola ipintze itxu, panista ipenundik ipintze itxu, kablikin, izturixekin, baino kablikin, bai berez ekartzea azkenin da, norbera dan bezalakue. Bai, eta gero bai, bai, eukidikut hainbat jaleo, herriko alkatiekin. Bai, eixe, itxurri zen izendun ipini. Bai, porque ni nauen agobiaute, porque gu, gazte bezala, karo, asko izarditze ginen, eta aike genuen, ba, jolaz asko, beti biziketan, batiketan. Eta gure barri zuen, ez zeon iturrik. Ez kepena, bada, tokatzezago gure barri zuen, nondik uste bepin iturrik, eman? Egon pixket, no adelantez. Eta ez zeon iturrik, borgegu gure nahi genuen eran, eta urerateko jute ginen etxea ureratea. Abai, karo, hori azper, gezki. Horren, ingenun, manifestazio bat gure barri zuen, dano batea, diarka, kartela hondi bat ingenun, iturria nahi dugu. Bai. Bueno, ba, alkatien aia uzan gure eskakizun hori, alkatiek esan zion jarriko zula, pasau die beste 10 urte, ba, eta ondik... Ba, alkatik eta ere batzuten, ez tebe kumplitzen, bere itze, Hor sartu nintzen politika... Eta zentzorra ipine dut, gure barri zun, hori izturisa, zentzorra, bueno, gure barri zuela, jarri. Gure itxi, ja, geixo balarote da, porque zentzorra teaino ipine dut, gure barri zopazolan, osa que badak zute, eta balimosten ere itxi erosi, dauko zute, presizio honin, eta gainera zentzorrakin. Abai, Bai. Zaldu nahi duzu zure etxia? Bueno, haizu, Oizu, noterko ziten kapitalea Donostia aldeako teko bizitzea, izu, bai, almar, itxasoa. Zematien saltzezu zure pixue? Itxasoa, En kuanto, dago balorote, estakin, gure pixue? Ez dakit panik, zematizitetea... Zematizitetea? 300.000 euros. Ah, beira. 300.000 euros. Hortxe dago, bat ematen alimau, Gixi, 300.000 euros gixi gizengo, gal. Bixita ez zinda etorri. Hori bai. 250.000. Bixita etorri gabero zibar da etxie. Baina, asensorre ate ondo aino, vamos, itxie, vamos, Iban Garzien itxie, vamos, imaginau, si itxe dan. Ista batzuk, asko jiko San Martine... Ba, bai, erlojue, eskixea tope, eta 90 metros kuadraos, con garaje incluido. Garaje ikinda dana. Osea, que, nabalima zute, ordoko zute. Zuk, zure ontsi bertan bizilagun bati, nezu bat bidali barko bat zizosun. Eritxatik. Kapuntoi. Beitu kamara, eta bidali hozu mezu bat. Nire alde menok Andriei. Bai, kapunto. Bueno, haizu, ba, bizimorue hori baina politio dela, Koapa, eta, vamos, disfrutau, Porque eskara zure gizona da makue, porque zurekin ezin da bizi, vamos, eske ezin da. Eta xungurek aldekin ez eskutzu azbaldi honetan, ez da gizeba, baina, bueno. Bueno, ala, aio gapizima. Zin da, opera binda? Benxumurak uten ez ezko, ez dakit. Eta ze, nola? Zin maz, ez dakit, ez ja un piropo. Ah, bale, bale. Bueno, bazpara ez zua, esan ditxotun, ez pero da eta huez aintzie, beak. Porka aitza lemau janos, barro xotik. Bueno, esan ditxotun, ez guapatu indala, Bai, guapatu inda. Zemat urte batea bizitzen? Hombre, ni horrako nitzen, eta zazpi urtekin eskondu nitzen, ba, bueno, urte batzua dozke joixo, ba, bueno. Zebe, a ber. A ber. Nik ondozket, esan deun lehenu, beste podcastin, Iban? 59. 59, Ken. Ken. Ogeita zazpi. Ogeita amabi urte. Ota amabi urte. Eta kapuntore ota amabi urte. Lehenu, pixki lehenu, pare bat urte lehenu, lako mazan bizitzea. Itxe berri xezien. Ondo. Bai. Aziren ondo mate ginen, baina esatezin. Zure alaba zema neharrik jau. Zeta. Pesada. Zure zemiek ze mozkora rapatzeitu. Ala. Olaxibiltze ginen, bixok. Osea, zure alaba, ez da normala, digo. Ez da normala, baina neharrasko itxio guapa zingo deua. Gaur egun... Ez emie, mozkoan mozkoan ditortzuziko, no? Ama, badakit... Mozkorrak ematizibin bildurre, eta jata mozkortu ditortzuzan da. Amak, antribalak izateak izan bera, amak dutxia... Goiti bera. Ra, fraskalaie! Torungo ditortzuzan ere, atea, eta jotzizun de... Bere hori erakutizan, baina susto dara pasatzen ikun. Ostras, bai. Pasatzuko, da jazta. Oso diruizetzat, bueno, amendik besarkada bat. Barrixi pasatzen egin gauzea. Bai kapunto, bai bere alabai, bai bere zemie. Dana guztua bizitzi, ja, dana guztua, ja. Dana guztua bizitzi, ja. Eta kito. Bueno, honekin eta honengan, ingo xeuna da, urrengo, ako, urrengo atale paso eman. Hombre. Asunto importante bat dago. A ver. Ba Maitearen kontzultori, ba? Hori da, Maitearen kontzultorioa. Oina, ziberdeu, Maitearen konsultorioa. Bai. Eta ja, arrazoi danak eta danak ipini hor gorrian, dana, bialdu Instagramanetiken, da hortiken pasau. Eta punto. Oso ondo esan dikazu. Eta punto. Bai, web horrian eta... Web horrian, Instagramen, da hortiken pasau, eta nik dana, kontestako zutet, pospozik, eta jazta, psikologo jomberrek istako zutet. Aurrean gozutet, psikologo. Bai.
Bial, baina zu eta psikologia. Ni ne psikologia, baina askotan psikologo baino bio, psikologi jabe diruken dute, ojo, eh? Bueno, balde, danetidao. Ibas tenes jute psikologo ona, porque seguru, trastorno ikotela beare. Daude psikologo, eta psikologo. Diotu dongoa, baina... Bial du, zuen audi zuen alema zute, gure Instagramea. Hori da, hori da. Edo aite podcastea, edo idatzi, edo deitu eite beha, nahi zuten tokire. Eldera bordu ipinit. Deitu, edo bialdo audizue eta aiako zaku. Kontiztoku txegu, posposik. Lehenko audizue aiko deu, eta aber zeinak bialtze egun, uste da torrela, Olaia Zarautzetik, aber. Aber, Olaia. Aupa Maite, Olaia nahi Zarautzetik. Aber, konsulta badakat. Nere mutiakini joa irurte oso namoratuta naho, oso ondo gaude, baina oain esan dit, Erasmusa di joala urte bete, eta baina Suezia. Eta, klaro, hango neska rubia imponente horiekin, ba, ez dakitzein. Beataz fiatu, ez, hemen itxoin urte bete, edo, ze opinatzen zuzuk de relaciones a distancia. Zein berko nuke Maite, beakin jarraitu edo utzi. Hombre, utzi ez, hombre. Erasmusea. Zema denpora zandu da bilela, zema denporan da bilela mutilekin zandu. Irurte. Hombre, segun, nik nire mutilere juntza soldautzea, eta deontzan urte bete terdita hola, eta bueno, bikerti nabalde mazua izu, emozizio berri batzu, nik uste proengo nitxukela, baspare hola, eta gero konparao, ba, bestikin. Izu, zein gustatzen gehiena. Zubi imaginau, Irlanda jundala, ozak noa zandu jundala. Zema denporako? Ah, Suedia jundala. Suezia junda. Bai. Eta hango pertsona guztatzeko, la. Zein berdu, Suedian geha, porque Erasmuse bukan gozako omen bat, eh? Ja, bueno, ez, a ber, bendezkik, aida kalterak itean bere buruz. Ez mutilati, beharek, zein berdun. Ezan dezu, probatzeko bestie. Neskik probatzeko, neskik esan dik, ba, mutilekin, bale, haizu, enamorate baldimo, bale, baina, bueno, sortu lehike pertsona berrixek, eta baldimo oportunidadie, ba, proa diferentik, eta gero, konparau. Eta gero, bestie, Suediak guztatzeko batzako? Suiziako... Rubixo bat? Suiziako beste Suiziako, beste... Angue, mutilei, guztatzen mazako beste bat? Neska bat zan. Neska bat. Haber, da, neska bat dihuna Suedia Erasmusia. Neskie, itxin heldu dat, bere mutile juntzako. Ah. Zea, Suizia, bere mutile juntzako. Bueno, ba, iguala esate izut. Mutilei guztatzen mazako Suediako pertsona bat zengoa. Suedian gehau? Hori, arroz... Behori bere pentsako, neskik guztatu problemie. Mutileak ez dago problemaik. Neskidako problemie. Neskik... Relazioa distanzia bai oez. Relazioa distanzia bai oez zan du. Relazioa distanzia bai oez. Nabaldimau bai, nabaldimau ez, beharek erabaki berko du. Azer, bai oez. Karo. Sentitzen mazu, disfrutie, kanpoko horrekin bai, bizpaldimau zu sentitzen ezerre, haizu gapo. Ba, distanzia, ostu inau, da fuera. Da gillo. Importantizia dao, relaxun, ze konfiantza mota daon. Konfiantik del mao relaxo tan. Ze berokasun daon, ze kalor humano daon, ze maitasun daon, ez? Zela. Fazetune bat, oza, fazea, llamada bat. Ja. Eta kitxo. Bai. Llamadi hotza da, baina bueno. Bideo llamada. Bai, baina bueno, distantzia. FaceTime. Hori da. Nik nire mutile denporazkuna honitzen zait, eta bueno, haizu, ni antiuloko nahiz dezen, haizu, zangarko modernidadekin, zeo pentsau. Eta kitxo, hoi jungo geha, Zarautzetik, Lasartea. Aber, Jonander daukegu hamen bestialdien, abezen dut. Jonander, bi horri xamarre bateu batxe, eh? Cuidao. Jorrander. Kaixo, Maite. Betxu, laneko asuntu bat egatikan natorkizu, laguntzeske. Ze, a ber, igual pixka ditxuzila da esatia baino, pertsona, langilea, estrukturatua, konsideratzen haiz. Baina betxu lankidek, haien lan ordu guztik marmarren eta jefei pelote egiten pasatzeko elaten gabe. Eta okerrena da, haiek itei zituen lanak, ba, nahi busitzean ez nikiten bukatzetela. Eta gaina, haiek ibiltzeiala, ba, lan hauen meritok eta hola jartzen da egitek eta. Orduan, nire ondua joa, janazkatu naiz. Zure konsejoa, erdeteo. Zein gozen uke nire lekuan. Ez dut entendi zerra. Ezan berra dao, Jon Anderri, kostatzezakola gauzeko ondo esplikatzi. Zerre, ez dut entendi. Ieltzerue, oze zandu. Ieltzerue, zandu. Lanien daula. Ez dut, aziran ente. Ozea, geritek ezkizo. Bueno... Eta pertsera bat lanien da ona. Da lanien, hieltzeno? Jo keze, horrek igueldu. Eta, jef, beak esan du lan aitxeula, baino, ez dakigula. Baino, beak ez du lehien lana, ozera, beak itxeula beste pertsona batzukin berde ben lana. Zeba? Porque al jefe hola irugiuzako lako. Hori ez da ona, ez al maldi maixo. Hazi berdura lanin lan batin, jefi kumplu berdu lan hori. Ezea. Baina gero txarra nomen da. Ezan ofizin izat, egual, izango iso iturrixe garbizan ibiltzeko. Hori bein ez, eh? Yes. Ez. A ber, jefik itze konpli berdu.
Baina gero horrezan duna da, gero bere lankidiek aprobetsa zeiela beak indun lan horreatik. Osea... Aprobetsa dirua kobratzeko? Ez, ba, esatu bela beha segin debela lan hori. Zate alde be, eh? Ai. A ber, tu tonto plantio, tonto aldeko zeminizaren, tonto! Nik baduket bizkiet, eh? Baina kontuz horrekin, porque bizkiet ona geanak, tontu gea. Hori ere bai. Hm? Jonander... Osea, espabilau. Jonander nera amak esatu, tontu ezela. Nire, nire haitxek esaten zin, zu zonzona zea, esaten zin, haitxek. Zonzona, futboliste bat egote zan, solzona, uste futboliste realeko egote zan, zu zonzona zea, esaten zin, haitxek. Eta nixon, bueno, zonzona. Abitxu, unizatzula realeko jugo, urrena gure herriko askotxiko igor zubeldiak arri behar dagoena. Boa, a ber, simpatiku da, lehen un kasu intizion ere gizonai, eta nire gizonai famosuk lehen kantan. Beira. Eta nire berriz, zate importa, famosu izen, oz famosu izen. Urrena, Igor... Ari, etorriko guztu baina. Hau, bai, hau entzuten nahi bazea. Bai. Urrena, etorri. Bai. Hau esan dago, Jonander Lasartekue. Bai. Resumena. Tontu izen, ona izen, baina tontu izen. Jasta. Osea, zuzere. Aldagun lanez. Jasta. Bai. Balogra zero burue. Takit jo. Punto. Aio gopizimo. Bueno, ba, lagundu du xou beste Euskal Herriko beste bi pertsonai. Bai, ezu, bizke barroko, bizke dube hoxek ezu, zeikien ezu. Zerbitzu publikua egan inien, guk merde xou nada, jendi lagundu eta hau da gure laguntzoko modu bakarra. Importanti da ezu, bizke eta ezu, opinixek matie, importanti da. Importanti da. Guk gea opinixu eman dugu, gurie, ingo deuna da, gure trastie jaso, eta atorren aste arten, amintxe, egon gogea, zai. Etorriko ega berriz, amintxe, guapos, guapos, zui. Entzutea. Entzutea, entzutea. Entzutatzea. Zue guri entzutea. Kaldera kontestatzea. Desahogatzea. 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 Behaxe gurekin dugu behaxekin. Efectivamente. Mutuamente. Ondo segi, animo bizitzakin, izan zorion txu, eta zure begiek, zure begi horiek nire mundua hankaz gora jartzen dute. Eixe da, eh? Zederki, eh? Zederki pasatzea dugu mundu honetan. Aio, aio, gatzimoz. Aio, aio.